euskaran dago, mintzaira ez naiz galdu. Ez dakinola, hemendik goiti, beharko duen jokatu. Errobi lehen euskal rock taldea dela diote askok. Hala da? Garraiuntan bazen Niko Etxart Siberuan bakarlari gisa egin zuen Euskal Herri rock and roll, eta bai, esan ezagun bai, ez da lehiaketa bat. Beharrote dugu hartu, beharrote dugu hartu. Jende askok aipatzen dit hori, komentatzen dit, eta ze impresio daukazu horrekin, eta egia netzak gauza naturala izan zen, guretzat evidentzia bat zen, rock estiloan edo folk rock estiloan egitea, sortzea kantuak eta beste. Gizon emaztek, haurrara gaztek, igurikatzen duguna. Adineko jendea ni bezala orain etortzen dira, ni nintzen estudente edo holako Bilboko edo Deustoko unibertsitatean eta etorri zinen eta kantatzen eta markatua da bere garaia. Ni gure diskotaz harro naiz eta gaur egun ere kantu batzuk kantatzen dira eta niretzat zen nire bizitzaren periodo oso importantea da, noski. Jatorrian 3 minutuko pieza txikiak ziren rockeko kantuak. 60ko hamarkadaren bukaeran ordea, Kaliforniako hondartzetako giro hippiaren eraginez psikodelia etorri zen. Bereziki Pink Floyd edota Creedence bezalako taldeekin. Errobiko Michel Dukok ez zeukan atzean gelditzeko inolako asmorik, eta ametsaren bidea diskoa sortzen hasi zen. Hauxe da, gure musikan disko bakanik bada, guztietan bakanenetakoa. Ja, hor beste fase batean sartu ginen. Michelek hor musikaldetik berak bere gain hartu zuen disko osoa edo kasindana. Eta nik letrak idatzi nituen. Garraiontan, bazen munduan zehar talde batzuk eta egiten zuten deitzen zen rock progresibo. Nahasten zuten harmoniak eta rock pixka bat, eta nahi nuen Errobiarekin zerbait horrela egin, banekien potentziala bat genuela. 3 minutuan, 4 minutuko abestiak eta horako gauzak ez, gaur egun zer da. Eta hori uste dut gure gailurra edo hartu genuela, harrapatu genuela, ze hortik aurrera ze izan behar zen, ze egin behar genuen. Ametsaren bidea ez da entzuleen artean arrakasta gehien izan duen diskoa. Disko jasoa zen oso. Kritikariek ordea oso begionez hartu zuten, eta CBS bezalako diskoetxe batenganaino iritsi zen diskoaren oihartzuna. Beren eskaintza ere izan zen, nahi zutela derrigor frantsesez edo kantu bat edo esatu eta guk esan ginen ez, gure motzela hori bat ere, eta hori izan ziren honako. Baina, izan ziteken, gertu ibili ginen, baina ez azkenean ez zen egin.